Ah. Y...
egin badago zer izan denok elkarrekin miariekin.
Euskal preso politiko eta iezlariak etxean nahi ditugulako. Eska, rap, euskal kultura, guztiok plazara, herrira bidean, memoriari lotutako ardura. Besarkadekin, ireki kartxelak, apurtu kateak, guztiokekin, guztiok batera, guztiok batera. Hola da bagara estatuaren gatibu, hola da garaia da etxean nahi ditugu. Borrokaren testigu, herriaren altxorra, badator herrira, bihotzak gora. Badator herrira, badator gurera. Eska, rap, guztiok plazara, herrira bidea.